Venga, txaldeon denoi, ongeturria gorko tokiko, markatu del batzarrara, eta azten geha lehendabizi puntuakin ondo diritzen bazaizu, bale? Lehendabizi puntuan dakagu azkeneko akta onartzea, maiatzaren 30. Orduan, ez dakit zerbait ikusi dezu ez duzentzeko, PS Erme, ez EH Bildu euken, ez da, egurtzen ergaer ez da, orduan nontzat ematen dugu, idoia, eta bigarren puntura goaz. Bigarren puntuan dakagu alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpen berri ematea. Berdin, ez dakit zerbait ikusi dezue, edo zalantzak edo zerbait dezue, EH Bildu, barkatu PSS, EH Bildu momentuz ez da, eta guk ez da, orduan edozein momentutan ala ere, nahi behar zerbait galdetu, pues galdetzen dugu eta argitzen dugu, bale? Hirugarren puntuan dakagu tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea. Berdina, hemen dakagu azkeneko akta, ikusi zuen zerbait argitzeko, Erme, PS zerbait, ez, EH Bildu momentuz ez da, AJ ez da, orduan, laugarren puntura goaz, kasu honetan, txotna jartzeko arautegiaren aldaketa onartzea. Bueno, gai hau jorratu genuen herritargoko batzordean, hasieran emaitza 3 alde eta 3 kontra gelditu zen, presidenteren boto kalidadezkoa onartu zen, orduan hemen ekartzen dugu. Arautegia berritu dugu eta kasu honetan ekartzen dugu espedientea hasiera emateko. Hori esan eta gero, zerbait esateko puntu honetan, Erme? No, bueno, es un tema que ya se trató en la comisión correspondiente de Ciudadanía y nosotros nos mantenemos en el voto a favor. Ya se discutió y bueno, y se trae dictaminado, así que votaremos a favor. Eskerrik asko, Erme. Euken EH Bildu. Bai, bueno, batzordean esan genuen bezala, guk ezezkoan jarraitzen dugu, azken finean, uste degulako araudi bat egiteko txoznaren inguruan, txozna batzordeko eragileek ere zerbait esan beharra daukatela eta hobea litzatekela beraiekin adostutako zerbait izatea. Horretaz gain, eragile kopurua lau taldetara moztea edo arauan jartzen duen bezala onuradunak udalarekin lankidetza hitzarmen bat sinatuta eduki behar dutela, onuradun horiek presentzia maila urtean zehar urnietan herriarekin zuzendua beste ekintzetan eduki behar duela, iruditzen zaigu dala bidea iztea, nun ez dagon irabazirik edo etekinik txozna horietan. Puntuazio bat, ez da bidea mozten, baizik eta eskubide lehentasuna dakate, hitzarmenak ez dakatena, baino lehen, osea, en caso eskaera gehiago egonarren, si hay más propuestas, o sea, más eskaintzas de las txoznas que hay, tendrían preferencia los que tienen un convenio, eso es, o sea, pero cerrar el paso inori ez dio izten, o sea, si eran berdinak dira eta bai hori, a la hora de valorar tendrían un poco más tendrían prioridad, vamos. Hori puntualizazio eta horien eta gero jarraitzen dugu nahi gaizu, agurtzane? Bai, Arratsaldeon, hoxe aipatu nahi nun lehentasuna dela, ez dela bidea moztea, eta gero beste alde batetikan, aipatzea jai batzordean ibiltzen diren elkarte guztiei pasatzaiela araudia, beraiekin jorratu da gaia, osea, herriko elkartek jakinaren gainean zeuden, ez? O daude. Barkatu taldeko bozka izango da noski. Bai, eskerrik asko Agurtzane. Erme zerbait gehitzeko puntu honetan, ez EH Bildu euken, bai, zerbait. Esan dezun bezala, lehentasuna eukiko dute, baina limitazioa dago lau txoznentzako.
Orduan, lehentasuna eukitzeak emango die lehentasuna, baina era berean gainontzekoak ez dute eukiko aukerarik txozna hori jartzeko. Bai, zerbait gehitzeko agortzane? Ez, bale, pues nik uste du posizioak argi daudela. Hau honekin ja hasten da bidea, esaten dugu, badago epe bat alegazioak aurkezteko eta bar, orduan pues hasten gera prozedimentuak. Eta horren bestez, osoko bilkurari proposatzen zaio ardezala ondoreko erabakia. Lehengoa, hasierako onarpena ematea Urnietako San Miguel jaietan txosna tantzekoen esleipena eta funtzionamendua arautzen dituen ordenantzaren eguneraketari. Bigarrena, iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo lanegunetik hasita espediente jendaurreko informazioaldian jartzea 30 lanegunez. Interesdunek espedientea azar dezaten eta bidezkoak deritzoten erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten. Eta hirugarrena, jendaurreko informazioaldia igaro ondoren ez balitza aurkeztu erreklamaziorik edo harrik, behin betiko onartutzat joko da aipatutako araudiaren aldaketa erabaki berririk hartzeko beharrik gabe. Eskerrik asko Idoia. Hori da buskatzen duguna, esan dugun bezala 30 lan egunez dago aurkezteko alegazioak eta bar, bale? Aldeko bozkak? Kontra? Eskerrik asko. Bale. Bosgarren puntuan dakagu Urnietako udalerrian herritarren bizikidetza sustatzeko eta bermatzeko neurrien ordenantzaren behin betiko onarpena. Hau jorratu dugu ere batzorde desberdinetan, hala ere hitz emango diot Ermeri bai berak landu duelako gaia eta bera azaldu behar duelako. Muchas gracias. Bueno, lo que solicitamos es la retirada de este punto del orden del día. Y la motivación es la siguiente, ¿no? Por parte del grupo de H. Bildu nos han pedido más tiempo para plantear propuestas y hablar de algunos cambios y algunas cosas. Por lo tanto, nuestra voluntad siempre ha sido de que esta ordenanza se sacara pues, por unanimidad, ya que venía de la Comisión de Paz y Convivencia. Y bueno, ningún problema en los grupos de gobierno, ningún problema en dejarla, en retirarla del orden del día y bueno, y hablaremos y acordaremos y la sacaremos, espero y deseo y deseamos que sea con unanimidad, ¿no? Creo que es bueno. Entonces la retiramos del punto del orden del día. Eskerrik asko Ermeri. EH Bildu zerbait esateko puntu honetan. Bueno, bai, eskertzea puntu honetan aportazioak egiteko denbora gehiago eman izana eta besterik gabe. EAJ? Hori gure alde, lehen lorte badeu denon babesa, asko ere hobeto, noski. Bale, eskerrik asko, hori planteamendu hori izango da, ala ere bozkatu behar da, orduan ondo iritzen bazaizue bozkatzen dugu. Orduan bozkatzen duguna da bertan bera ustea puntua eta mai gainen ustea, eta aldeko bozkak, hau batez, eskerrik asko, nik uste dut. Bale. Markatu. Bale, 6. puntuan dakagu 2023ko kontu horrokaren onarpena. Gai hau jorratu zen en la Comisión Especial de Cuentas, bai lehengo gunean egin genuen, interventora kontortzaitza markatu. Azalduzun gaia, nik uste dut argi zegoela, baina hala ere momentu honetan nahi bezu zerbait gehiago azaldu edo esan, ez, EH Bildu ez, barkatu, PSE, EH Bildu ez da, EAJ ez da, orduan pues, boskatzen dugu. 2023ko kontu orokarren onarpena aldeko bozkak? Ez. Boskatzen da. Bueno. Aldeko bozkak? Abstentzioak? Eskerrik asko.
Urrengoa, 7 da informatibo. Abstentzio. Zazpigarren puntan dakago herri kontuen euskal epaitegiak Urnietako udalaren inguruko fiskalizazio txostena. Kasu honetan ere antolakuntzan azaldu genuen, kontuertzaietza azalpenak eman zituen, eta nik uste dit berriz argi dagoela. Esan gaur publikatu dela bogean, eta lehengo egunean pasazuten ere Eusko Jaurlaritzan, eta nik uste dut leku guztietan pasada, eta punto informatiboa da, ala ere azalduta dagota dena, baina nahi ba ez zerbait esan edo punto honetan, aurrea. Herme, pese zerbait esateko. Pedir disculpas por lo de antes, porque había corrido más de la cuenta. Yo ya estaba en el punto 7, por eso era lo de informativo. Bale, eskerrik asko. Euken, EH Bildu zure izateko, ez, eta agurtzen. Ez, gure aletik igual udalbatzarrau udalbatzaren gaudela, komentatzeko, editoretza ondo atera dela, eta, zorionak eman gure partetik ermeintzat udalteknikari eta pentsaudeten bileidi gehien bat, indako lanagatik, eta, notiziona dela, eta azkenien mikautasunaren emaitza dela, ez? Lan honaren emaitza, bai. Eskerrik asko gurtzen. Bale, eta 8. puntura pasatzen gea, galderak eta eskariak, PS zerbait ez, EH Bildu zerbait galdetzeko edo eskatzeko? Bai, hor, zarren egoitzari buruz, aktan, gaur onartu den aktan jasota zeon bezala, esan zenuten Iker Galdazabalei galdera batzuk egin zitzaizkiola horren gainean, eta era berean erantzunaren zai gaude, galdera da, ea erantzunik jaso degun, ala ez, hori alde batetik. Eta bestalde, Lasartera rotondatik dijoan bidean, hitzarmen bat sinatu zen, eta hitzarmen hori alegazioak egiteko aukera zeon, okerrezpanago gaur arte edo relako zerbait? Uztailak lau da. Alegazioak egin diran, norbaitek egin ditun jakiteko zen, baina ez bada bukatu, galdera kentzen dut. Idoi azaldu du, baina epea bukatzen da uztailan lauan. Orduan, bukatzen bezain laster, esango dizuet ze emaitza egon da, eta momentuz ez daude alegazioarik, orduan momentuz lasai dago gaia. Eta, gure asmoa izango zen, epea bukatu bezain laster, batzorde batera deitzea, pasatzeko dokumentu hori, eta gero udalbatzar berezi bat egitea onartzeko, eta gero ja sinatzeko, para que sea posible firmarlo. Eta bestea, zarren egoitzaren ari buruz, Ikerrekin hitz egin dugu, baina momentuz berririk ez daude, berdina esaten dizut. Berririk egoten duenean, azalduko ditugu. Eta, honekin bukatzen dugu gaurko udalbatza, ondoritzen bazaizua. Eskerrik asko eta hurrengorako.